Kaixo bideo berri honetara, dinamikaren hirugarren bideoan gaude, hemen aztertuko ditugu kanpoko indarrak. Gure sistema gorputz honetara osatua dago, nola gorputzak masa daukan ondorioztatzen dugu pisua dagoela, nola gainazal batekin kontaktuan dagoen ondorioztatzen dugu normala dagoela, baina hemen beste indar bat agertzen da, kanpoko indarra deituko dioguna. Indar hau ezin dugu ondorioztatu inondik ere ez, baina ariketak berak enuntziatuan edo nonbaiten esango dizue indar hau dagoela. Beraz, indar hau ariketak berak proposatzen du, ez duzue zuek ondorioztatu behar. Bueno, zein da baldintza kanpoko indar hauek egoteko? Bueno, ariketak proposatzen du, ariketak esaten du indar hori dagoela, ez baldin badu esaten ez dago. Esaten baldin badu, edo irudien agertzen baldin bada, ez nahi du, badagoela. Horretaz aparte, zein izango da indar horren norabidea. Ariketak esaten duena. Ariketak bertak esan behar du, edo indar vertikala edo horizontala den, eskerrera doan, eskumara doan, zuek ezin dezakezue, imaginatu ez ondorioztatu. Eta azkenik zein den indar horren balioa, ariketak esaten duena. Ariketak esan behar dizue, indar hori 20 newtonekoa edo 30 newtonekoa dela, edo horrelako edo zer. Izan daiteke, ariketaren batean, beste datu bat emotea eta hau izatea lortu behar duzuena. Baina, ez gara gehiagik leatuko honetan. Bagoaz, ariketa bat egitera. Hau da gure problema, daukagu gorputz bat gainazal baten gainean jarrita, eta problemak berak esaten digu zein den gorputz horrek jasaten duen kanpoko indar bat. F, eta F-ren balioa 20 newtonekoa izango da. Gure lehenengo pausua dakigun izango da indarren diagrama egin horretarako baldintza. Lehenengo galdera, gorputzak masa dauka? Bai, pisua. Hurrengo galdera, gorputza gainazal batekin kontaktuan dago? Bai, normala. Hurrengo pausura guaz. Kentzen dugu lehenengoa eta jartzen dugu bigarrena. Bigarrena. Sistemaren mugimendua eta ardatzak erabakitzea. Zuek baldin baukazue gorputz bat eta tiraka egiten baldin badiozu indar batekin norabide horretan, zer gertatuko da gorputzarekin, saiatu begiratu zuen mailan, baina badakit intuitiboki badakizuela, bai. Sisteman, gertatuko dena da, gorputza norabide horretan mugituko dela. Beraz, aukeratuko ditugun ardatzak izango dira bai vertikala eta baita horizontala ere bai, eta ikusten dugunez, ardatz horizontala egongo da azelerazioan norabidean. Horretaz aparte, aukeratu behar dugu ardatza izatea azelerazioa norabide positiboan. Beraz, izango da positiboa eta hau negatiboa. Eta bestean berdin zaigunez, jarriko du. Oikoa positiboa eta bekoa negatiboa. Hau ulertzeko aurreko bideoak begiratu behar dituzue, azkar egiten ari naiz. Hurrengora goaz. Hirugarren pausua, zuzenean salto egiten dugu, ikusten dugunez bai normala, bai pisua eta bai kanpoko indarrak jausten dira edo egoten dira gure ardatzen gainean. Beraz, hirugarren pausua ez dugu egin behar. Laugarren pausua izango da hemen daukaguna. Newtonen legea idaztea. Zeran ingo dugun? Hau jarriko dugu hemen. Hasiko gara isa ardatzarekin. Isa ardatzean zerbait daukagu? Bai, isa ardatzean daukagun indarra izango da F, eta gainera norabide positiboan dago. Beraz jarriko dugu F. Berdin. Zein da gorputzaren masa? Hemen daukagu 10 kilogramo. Jartzen dugu 10. Bider, azelerazioa. Azelerazioa, norabide horretan, bider A jartzen dugu. Eta momentuz horrela usten dugu. Zer gertatzen da I ardatzean? Aurreko probleman genukanen antzekoa. Normala positibotzat hartzen dugu, beraz, modu positiboan idatziko dugu, aldiz pisua negatiboa, eta nola kutsak ez dituen saltuak emoten norabide vertikalean, ez da ez amaia apurtzen, nola geldirik dagoen norabide vertikalean, esaten dugu orekan dagoela, eta orekan egotea esan nahi du norabide honetan azelerazioa negatiboa dela. Azelerazioa nuloa dela. Beraz jartzen dugu, ni orain jartzen dut 10 bider 0, baina ariketetan normalean jartzen dugu 0. Ez nahi du horrek, gu baldin badakigu, norabide honetan ez dela kutsa mugitzen, zuzenean 0 bat jartzen dugu hor. Eta ja, egin dugu gure laugarren pausua, falta zaiguna izango da 5. Ikusten duzuenez, ariketak gutxinaka komplikatzen duaz, baina argi baldin badaukazu zein den egin barrekoa, ez dago inolako arazorik. Orduan, hauek dira dauzkagun ekuazioak, Eta gu lortu nahi duguna izango da azelerazioa. Horretarako azten gara goian, eta goian ezten dugu,
Isa honetan jartzen dut, ez dugu idatziko ze, ez da beharrezkoa jartzen dugu. F, badakigu, 20 balio duela, datu bat delako. 20 berdin 10 bidera. Bitu. Eta hemetik ateratzen dugu. 20 zati 10 berdin A. Honetarako egin duguna da, hau, ona pasatu, nola biderkatzen dagoen, zatitu egiten du orain, eta orduan, 20 zati 10 izango da, bi, berkatu, kolore urtzina zidatziko dut, azelerazioa izango da, bi zer, metro zati segundu karratuko. Eta hau da, nahi duguna. Eta nobetak izan dezake. Eta bigarren ekuazioa dugu zertarako erabili? Bueno, bigarren ekuazioan, kasu honetan, ez dugu informazio askorik emoten. Ateratzen duguna da, N berdin P. Esaten digu normalak balio duela 98 Newton. Igual ariketak galdetzen dizue. Ariketa izan daiteke galdetzea kalkulatu azelerazioa eta normalaren balioa. Bale, orduan, bai, bigarren erabiltzen dugu horretarako. Baina, printzipioz hori.